Maria Virginaren zeruratzea ospatzen dugu. Ez domekia hau alde batera uzten dugu, eta Anda Mariaren egunea ospatzera ikusten dugu. Emakume batek eguzkiz jantzia eta ilargioen pekoa. Eguzkiz jantzia adierazten dugu, eguzkia da Jesukristo. Sortzetik etorten dana ilargia da Jesus. Eta eguzkiz jantzita esan nahi dugu, Maria be, Jesusen irudi, Jesusen bizitza beraganatzen dago. Geure batai egunera ospatzen dugunean, Kristos jantzita hartzen dan hitzak be gaurkotzen dugu Eukaristia honetan. Eta ilargiko onpekoa, Andra Maria Virginaren hainbeste iruditan agertzen dan, ilargi onpekoa be ikusten dugu. Eta horrezegatik Kristoren lehenengo pausoak emone bana, geurea be etorten dan, usta bere, geure bidea erakustera. Kristo lehenengoa, Andra Maria Virgengoa eta danok haien atzetik joango gara. Zergatik, lagun urkoan, jangoikoaren irudie ikusteko dugu. Naiz eta deseroso izan, Mariari gertau jako moduan, etxetik atjoan laguntza motera. Baina han ikusi eban jangoikoaren presentza. Eta Isabelen haintza hau, esan nahi dau, ikusten dagoelako, Maria jangoikoaren presentzia daukala be. Eta hau da geuri dagokiguna. Jangoikoaren presentzia zabaltzea eta be ikustea. Gure ondoan dagozan jentearen gan ikustea da jangoikoaren presentzia. Betikoa. Zeruko osperoan zenduan gorputz eta arima Maria Virginia sortzez garbia. Zeure semearen ama, eizu goi kondasunak bilatu daiguzala beti. Zeruko ospean parte izan daigun beragaz. Andra Mariaren zeruratze jai honetan, Eukaristiaren otoitzak hasten ditugu gaurko jaiaren iturria ardatzartute. Jangoiko aital guztiduna. Eleiza garan einean gorputz osatzen dugu. Jangoiko aital guztiduna eta geure iturria, fedearen iturria. Ezinbestekoa da, hau gorputxez eta harima zerua egon dituzun ikustea Andra Maria sortzez garbia gana. Jangoikoaren doako ekintza. Andra Mariaren bizitzan, eta ondo leguke guretzat, jainkoaren ekintza doako horrek non dagozan ikustea. Zeure semearen ama, hiruberba honegaz orduak eta orduak pasagen nik txatke isketan. Baina gustatzen jat barriro bateatzera. Gure bateo egunean bueltatzea. Zenide bihurten garanian, semealabak gara. Beraz, amatasuna be ospatzen dugu. Jasokundean gure amaren eguna ospatzen dugu. Otoitzak eskaera sakon batekin jarraitzen dago. Jasotzera deituak garala, ikusaraztera bueltatzen gaituena. Zerura iristeko moagaz, eta beraz, gure ama jasotako haintza beragaz zeruan parte artea eskatzen dugu. Egi jauna, jairaz egiten diar dugun eskaintzak, eta Maria Virginia guztiz doatxo, zeruretara jasoaren otoitzari eskar, egizuguk, bihotxak goin maitasunaren garrez zuturik, jodagiala eten barik zeugana. Oparien gaineko otoitzonek ospatzekotan garan bihotzean kokatzen gaitu. Zure presentziaren iristen dara, ezakatzen dugu. Aurra jaso dugunera iristea eta gaur modu berezian Andra Mariaren zeruratze, Mariaren Virginia bitartekera itza osparia izan da ezagun. Esaldi honetan, zerura igondala, esaten du, neri gehiago gustatzen jat, zeruratu dozula, jangoikoaren graziari esker. Horregaitik, grazia bera, oka dezala eskatzen dugu, uiotzak horrela jainkoaren baitasunan, gure bizitzaren gidetan gaituena izan daiten. Gustatzen jatan irudile, zutan jarten dan parasutua bueta horretakoa da, eta beroa harten da benian zerura egoten dira jangoikoaren maitasunen zuak bihotzak berotzen dituelako zerura egon daitezan. Jangoikoaren ama zerura jasoa izan da, eta egun baten aintzaz betea izango dan, zure eleizaen hasiera eta irudia da, bere itxaropen sendo eta positurri dau, bera orain dino bidean, erromez doan zeure herriak.
Izan ere, ez duzu itzi hilobian usteltzen zure semea bizi guztien sortzailea miragarriro sortu eban ama. Gaurko jaiko prefazioa luze eta egokia. Beraz, prefazio bat alderdi guztietan ikusi behar dugu jasakontzegu gure fedea. Eta lehenengo momentutatik egiten gaituen. Gaur zerura eroan dabe. Jangoikoaren ekintza da. Ama Virginia zerura eroatia. Jangoikoaren ama dagoaneko semiagaz dagoala. Horrek itxaropena handia ematen duzku Kristina bok. Zergaitik, ama Virginiak Eleiza militantearen lehenengoa eta irudia da. Hau da, Maria, Eleizaren irudia, bizitzera dituen gaituanak erakusten duzku, deitu eman gure amak, kontsolamendua eta itxaropena. Eta lurrean oraindik errome zibilten dan jente hau bereziki alanda. Prefazio gaurko jaian zentraten jarraitzen dau, Virginia pekatu bakoa bada, errazoie funtseskoa da ezin eban hilobia ezagutu. Kristoren lehen eroale izan zanak ezin dau hilobia ezagutu. Horregaitik jasokundeaz berba egiten dugu. Eleiza ortodoxan dormitio hitza erabiltzen dau, baina azkenean ama Virginiaren presentzia zeruan, gorputzean eta hariman jainkoaren salbamendu ekintzaren bidez helburu bera dagoela. Garria hartu dugu, jauna, egizu Maria Virginia doatzua zeruetara jasoaren otoitzari esker biztuaren aintzara heldu gaitezela. Kualitia otoitzonen amaieran jangoikoaren presentzia gure bizitzan zer dan gogoratzen deuzku. Kasu honetan eta gehienetan sakramentu ezberba egiten dugu. Eukaristian zerurako konbidapena jasoten dugun eskaiera da. Horregaitik otoitza matzen da, zuran be dagoenaren bitartekoa eskatuz. Egun batean guztiok biztuera bikainaz goza dezagun.